Kaixo, Juan Cruz eta Marta gera eta EASO Politeknikoan gaude. Gaur erakutsiko dizuegu nola egiten den eraztuna bat tailerrean. Aliantza egiteko prozesuan erabiliko ditugun materialak hau izango dira. Galdatzeko sopletea, krisolea eta lingotera bat. Bestetik ari jezgailua. Luzatzeko bankua eta kainardiko trefilagailua. Eta azkenik leungailua. Zilar purua lantzeko oso biguna denez, bitxigintzan erabiltzen den zilarra kuprearekin aleatua egon behar du. Bertan zilarra 925 parte eta kuprea 75 parte. Nahasketa krisolean urtu egiten da eta lingote ontzian bota. Honela, ezkontza eraztuna eratzeko beharrezko lingotea lortuko dugu. Lortutako lingotea mehetu eta luzatu egiten da ari ijezgailuaren akzioaren bidez, beharrezkoa den inguruko diametroa lortu arte. Ezkontza eraztuna eratzeko beharrezkoa dugun aria, luzatzeko bankua eta kainardiko trefilagailuaren bidez lortuko dugu. Eraztun lastraren bidez, ezkontza eraztunari forma ematen diogu. Eraztuna soldatzen dugu, bateratu behar diren bi zatien artean kokatutako soldadura sopletearen laguntza zurtuz. Eraztuna burnizko ariarekin lotzen dugu, berotzerakoan ireki ez dadin. Lixa finak eta lehuntze pasta ezberdinen bidez fabrikazio prozesuak eragindako markak kenduko dizkiogu. Laburbilduz hauek dira egin ditugun pausoak. Lingotea urtu, lingotea luzatu, beharrezko sekzio eta neurria duen aria lortu, ezkontza eraztunari forma eman, soldatu, lixatu eta leundu.